Horietako batean egin dugu hitzordua. Polanco kolonian ezagutuko dugu Jon Ortuzar Iurretarra. 8 urte dira Jon Euskal Herria Mexiko ardatzean bueltaka dabilela. Nolakoa da bizitza Polankon, Jon? Polankon bizitza nahiko relajaue da. Jendie dator lanera, eta gero bazkaldu itxen dago hemen, porque Mexikon kolonia batetik beste mogitzera esfuerzo handie da trafikoagatik, eta orduan jende geratzen da bazkaltzen, eta lan hostien jun itxen da. Orduan jende gitxi, beste koloniakin konparatuz jende gitxi bizi da hemen, eta da nahiko lasaia. Niri guztai txatena bai Polankotaz da ibili leikela. Ikusten dozun ez dauz paseuek eta jende ibili itxen da. Eta hori Mexiko irian leku guztietan ezin leikein. Así que hori puntotxo bat. Mexiko dator jente guztize momentu baten Polankoti pasatzen da. Hori be egixe da. Ezagutzen dagoelako, turismo aldea dalauka, eta aukerak emoten dutzu bai jente ezagutzeko. Zu Polankon bertan bizitzara. Bai. Zergatik bizitzara hemen? Ni lehen aukera hone bazan beste kolonia batzu bizitzeko, niri gehiago guzti atezena, adibidez La Roma piba guzti atena, edo La Juárez bebai hor dauz ati bat piba guzti atena, eta han ederto neguan, baina egunero etorteko ona, etorteko zenik biharra etxen dut hemen Polankon, egunero etorteko ona, behar neban gitxinez ordu bete trafiko latz baten, etorteko eta juteko gabien, eta zan kriston pesadian etzako. Trafiko kendute eta hori estres punto kendute, etzako askoz be bizigarritxagoa beda. Mexiko oso kontrasteko herri alde bada, dau oso kopuru handia jente pobriena, eta gero bebai nahiko kopuru handia jente aberatzena. Batez be hemen dauelako kriston eragine estatu batuetatik, El Gringo eurek esatotziena, eta enpresa amerikanoek eta europeuek batez be hemen instalatzen die. Esaten dugunean hemen jendea aberatsa dela edo diruduna dela, ulertu behar dugu oso diruduna dela. Herrialdean diru asko dago, batzuetan masibue da. Nire euskaldun ikuspenerako niretzako izan zen asko sorprendiu ninun gauza gutxo. Tipo batek ezagoztan, 5 urte pasau arte zara hasiko Mexiko ezagutzen. Eta nik oin esango neban, oin azina zela benetan Mexiko ezagutzen. Enamorau nintzen hasieran pilo bat, zelako esan jentie, kolorie, badanok esaten dugun, ez? Eta gero ja bertan gehiago sartu nintzenean, beba ikusi neban herrialde honen alde ilunauak, ez? Badauzela. Eta oin nau niretzako normal bezala hartuten herrialde badala, nire herria be badala, ez? Etxea, ere? Etxea Euskal Herria da, hori duda baik. Mexiko frutan herrialdea da, eta fruta inkreible da. Eta oin probokozu, ikusiko zu, oso gozu ez. Hemen jendiek deko pertsona bat erosten dotzena. Bi pertsona etxien, bat garbitzeko, bat zukaldatzeko, semiek zaintzeko, txakurre ataratzeko, aberatzeteko maila askoz behaltuago da. Oso ohikoa da, hiriko kaleetan barrena mexikarrak jaten eta edaten ikustea. Hain zuzen lanerako bidean, zukua hartu dugu, hemen jugito esaten diote. Fruten zaporearen konpainian Jonen lantokiragoaz, donde fundazioak duen egoitzetako batera. Nolakoa da etxe hau, zer egiten duzu hemen? Etxe hau da fundazio dondek, eta oso ikusten duzunen oso leku erosue da biarretxeko eta deko beren kantu, ez? Fundazio donde lehenengoko fundazio bada, eta fundazio bezala deko helburu sozial bat. Edukazio gabeko eta gizartetik kanpoko umiei aukera, edukaziotik aukera bat emotie. Lantzen da badibez etxeko lanak, psikologia. Oso importante die, hemen emoten dela bukle, pobreza bukle bat. Hau da, normalien hemen pobre jaiotzen dana, pobre hiltzen da. Eta fundazio helburu nagusietako bat da hori bukle apurtzie. Jon, gaur egun zauden enpresa honetan egon aurretik ze puntutan zinen? Aspaldien multinazional baten ineban biharra eta Hongkonen bizi zen nintzen 3 urtez. Eta deskubri neban zertzen mundura urten lanera eta ja denbora luze batera, baina izen zen Txina. Eta Txina izen zen esperientzia lanaldik oso interesantea eta pertsona mailan izen zen oso gogorra. Eta bueltau nintzen handik, ja itxine ban nire lana eta montau neban nire gaur egungo enpresa dana merkatu. Eta derrepente 2008an aiego zen krisi famoso hori, baina guri ez tozkun ez errein.
2013 urtera arte, ez tozkun ez behin, ez genuen igerri, baina igerri gendunean izen zen egun batetik bestera. Nik ezagutzen eban mexikana dan tipa bat, Maribi, niretzako dela nire referentze bat munduan, da etorri zen, eta zaztan behitu joan Espainiara noie, eta enbiot erretiro bat. Eta nik enotzen, erretiro bat, eta nunen biozu, arantzasun. Eta nik esan komo, arantzazure zoi ez erretiro bat eitzen? Ni bai, banume. Eta nire bizitza lehenengo aldizen junintzen erretiro bat eitzen. Eta supermartzian gauzia. Zer zan erretiro hori? Ba, isiltasuneko erretiro bat. Baina ezer oso mistikorik, moten nipeten eba izango zala, como frantziskanoekin egongo ginela errezioan denbora guztien, ez? Baina, keba, niretzako oso esperientzia politia izan zen. Baina horretan, egon zen Eduardo Onde, Fundazio Ondeen presidentea. Eta garo, ez genuen... Juntzan arantzazura, isilik egotera. Isilik egotera. Ez que Eduardo... nahiko Eduardo da. Eta handi bihazetara berriro ikusi ginen, eta ja Donostitik edo pintxo batzu jaten eta berbetan, da ja horre ezagutu, telefonak eman da holan, eta handi bilabetetara, deitu osten, eta zauztan, oie joan, zurekin berbaitxe gure edo, komenta ozta ez dakizeinek enpresa badeko zule, eta interesako baten zurekin berbaitxie, konta oztan zeintzan Fundazion Donde, zeharazoiko esan eta ez dakizer, eta nik emonotzan ere iritzia, nik konsultaria aldetik zela ningo neban, eta berari hori erantzunek guztien jakon. Zauzkun oferta bat itxeko, presupuesto bat bialtzeko, eta baietz zauzten, egon zan arazo handi bat fundazioan, eta etorri zan egun bateran despatxora akordatana, eta zauzta, Jon, sí o sí, tienes que aceptarme una propuesta. Hemendik aurrera, ez zara konsultori, ez zara director general de tecnología de Fundación Donde. Eta baiet, ezan notzan. Eta nila hortik aurrean az Fundazio Dondeko pertsonai relevantetariko bat. Arkeologia museoaren ondo-ondoan Txapultepek parkea dago. Munduko hiri parkerik handiena da. Hain handia, basoa ematen duela. Hemen, kultura bakoitzak mundu ikuskera propioa du, galdu egiten dena kultura horren azken biztanlearekin batera. Ba, ni parketan ez naz asko egoten, egizaten, baina eurek pilo bat, alda benien espazio publikoek konkista ditzen dabi, eta hori da gauza guzta ditxatena. Eta ez bakarrik parke holan zentraletan, hiri guztizen ikusiko zu jentie, kalien jan, egon, eta bai oso kaletarra die. Jon, hemen lagunak egitea errezta da? Oso jente zabala da, eta oso jente bizixe da, eta jendi ezagutzea niri oso erreza jaten. Baina gero lagunek eitzeko, esan hain erreza izen. Baina nik egin neban laguntalde bat hasieran etorri nintzenien lanian, baina gero segiduen kontura nintzen horrek laneko harremanak ziela, eta hasi nintzen beste gehiago kultura aldetik eta holan jende ezagutzen, eta hor bai neban talde nahiko finko bat, eta horre dien ere bertako kuadrille, nik dekate Mexikon kuadrille, eta Mexikok dekon beste gauza maravilloso, da jente superanitza ikuste oso danetik, eta beti dauzio zer sorprenditzen zaituna, eta nire horrek pello bat erakartzen hau. Herrialde estimulantea da? Oso, kolorez, argitasunaz, jendiaz, ikusten dozuen gauza raro bitxiak, horre gauza beti dauz hemen. Oso koloretsu da. Kantatzen ibiltzen da kalean zehar, terrazetan, edo zintokitan, begiratzen duzun tokira, begiratzen duzula, beti gertatzen da zerbait. Bai, bueno, ez dakit beti, baina bai, oso beti dauzio zer gertatzen, oso gauza dinamikoe da. Eta ez dakit ondo azaltzen, baina bizitza dau, ez dakit zelan da bai. Mexikon ere espainolez hitz egiten da? Hitz egiten duzuen espainol edo castellano hori berdina da? Ez da, eta ez da bakarrik hizkuntza, da kontekstue, diferentie da, eta hasieran akorretanaz, onjala 8 urte, behitzen induen olako aurpegi arraro batekin esaten, baina segaitzi zauz nerekin azerre, eta nik esan atzen nahuela azerre, euskaldunen azela. Eta hori azkenien aldatu berri zenean eta moldatu berri zenintzen, eta suabizau nahoz pillo bat, oinin, de hecho, bertara juten azenien mexikano itxostia. Jendiek, Madrilen tipo batek preguntazten, a ber, mexikanoa nintzen, eta nik esan atzen, como, que onda. Gertatu zaizu adibidez, hemengo norbaitekin hitz egin da, harritu, ez da era batekin, edo nolabaiteko hankasartzea egin konturatu gabe hankasartzen ari zarela eta jasotako erantzunarekin harritu? Behin, fuerteena izen zen, enpresa jau nintzenien eta presentan ninduen, direktor, lehen esan dutzuena, direktor general, eta eskatu hostien berbaitxeko, eta hasi nintzen berbetan, eta esan eban, esaldi bat, galdetu hostien, bueno, eta zuri zer gustatatzu itxie, galdetu zen, eta nik esan notzen, zerri baten bizina zela, eta niri gustatxatela, txakurrek hartu, eta mendira, joen, baina erderaz jaten da, coger a los perros, irme al monte. Eta eurek danak eratu zien aurpegi batekin, eta nik enek izen ezebez, eta oso tipikoa da, baina nik enek izen ezebez,
zeben eta dana zegoen gorri, osea, ja ez totzenen grazia, geratu ziren como, hostia, zofilia, eta gero saldoztien, eta geratu nintzen erdikao. Eta ja hortik aurrera ez doko jerezaten Euskal Herrian besta. Jon, zer da Mexikok zuri eman dizuna? Ezagutu jente bat super interesante, baina ez ja bakarrik laneko arluan, arte munduen, jantza munduen, eta gero mexikano batzuk, dekozena bizitza proposamen batzuk oso helduek, oso ondo jarritxa, bai sozial, bai politiko, bai identitatez, eta nik hor diskuri dut, referente pillo bat, ekonomiko aldetik oso ondo juniate, herrialde oso ezagutu dut, viajau dut pillo bat, eta gainera deskubri duena izen dut mexikano euren eskutik, ez? Nik ja zo kuestionatzen zer remondostan Mexikok, ez? O zer remondostan como iraganien izango bazan, sino da ni naz euskal mexikanoa. Bai, eta holan sentitzen az.